Gabon guztioi, martxoak 8 ditu gaur emakume langileo nazioarteko eguna. Gaur egungo sistema patriarkala, kapitalista, arrazista eta kapazista bukatzea eskatzeko manifestazioa deitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, Euskal Herriko herri eta hiriburuetan. Hain zuzen ere, gizartearen zati handiarentzat kriminala eta jasanezina den eredu hori kiskaltzeko eskatu du mugimenduak. Plazak, kaleak eta zokorik txikienak borroka feministaz bete dira egun osoan zehar. Protestak egin baitira goizez zein arratzaldez eta Euskal Herriko mugimendu feministak 5 mobilizazio nagusi antolatu ditu. Zapaltzen gaituen sistemari zua antolakuntza feminista gure garra lelopean. Baionako elkarretaratzea arratzaldeko 6etan izan da Merkatu plazan. Gasteizen arratzaldeko 7etan hasi da mobilizazioa. Bilbon aldiz 7:30 abiatu da manifestazioa Jesusen Bihotza plazatik eta Donostian ere 7:30 elkartu dira Antiguoko tunelean. Iruñean aldiz 8etan bildu dira. Halaber, hiriburuetan ez ezik, herri eta eskualdeetan ere egin dira mobilizazio gehiago. Gaurko protestek aldarri bera izan dute, bizitzea merezi duen mundu bat eraikitzea. Hori bai, gaurkoa zara gordea, mugimendu feministak argi du. Urte guztikoa da borroka, bada gaurtik aurrerare aldarrikapenekin jarraitzera deitu dute. Gaueko 9:00 laurden gutxi pasata direnen honetan, iluntzean deitutako protestak dagoeneko bukatu dira. Bukatuta baina ez dira nao lankidea Gasteizen izan da manifestazioaren jarraipena egiten. Konta iguzu esti, nola joan da Gasteizko protesta? Bai, hementxe gaude Gasteizen, 7etan abiatu da San Anton plazatik manifestazioa eta atzean dugun Andre Maria Zuriaren plazan amaitu. Gasteizko mugimendu feministaz gain, bestelako eragileek ere parte hartu dute manifestazioan, besteak beste, etxeko langileak, pentsionistak, emakumeak gerraren kontra eta etxerat. Aurtengo martxoaren 8an sistemari sua ematera deitu du mugimendu feministak eta hori ere aldarrikatu dute Gasteizko kaleetan. Gainera, Gasteizko manifestazioa astear zegonean, 11 telebistako lankideak Olatz Urialde Gasteizko mugimendu feministako kidearekin izan dira, entzun dezagun. Aurtengo gertakizunak salatu nahi ditugu, azpimarratu ez ditugula onartuko, eta horien artean egon dira pintada LGTBI fobikoak, enpresetan eraso transfoboak eta sexu jazarpenak, eta markesinetan gertatutako kanpaina antiabortistak. Baionako elkarretaratzean berriz Eki Erremundegi Berriako kazetaria izan da, eta Amaia Fundank Zutin talde feministako kidearen hitzak bildu ditu. Zutik taldekoak ozen adierazi du borrokan jarraitu behar dutela. Aurten berriz ere plazara atera behar garela, gure eskubideak defenditzetu eta bereziki erraiteko gure aizpek eta amek eraman duten borroka segitu behar dugula egiazko parekotasuna eta egiazko jendarte antipatriarka edo patriarkala ez dena izanen lortzeko. Eta bereziki aurten hauteskundeak dira, Pantsestadoan, da sekulan baino gehiago nahi dugu plazara atera erraiteko, aniz badela egiteko eta hitza hartu behar dugula, segitu behar dugula hartzen gure eskubideak lortu arte eta bestelako jendarte bat lortu arte. Horrez gain, emakumeren nazioarteko egunaren arira, adierazpen ugari egin dituzte instituzioetako buruek eta alderdi politikoek. Eusko Jaurlaritzaren gobernu kontseiluak adierazpen bat onartu du egunaren arira. Adierazpenean, Jaurlaritzak gogoratu du berdintasunaren alde, aurrerapausoak eman diren arren oraindik badagoela gizon eta emakumeen arteko egiturazko berdintasuneza. Emakumeen eskubideak aldarrikatzen diren egun honetan, Eusko Jaurlaritzak bere konpromiso irmoa adierazi nahi du. Benetako berdintasuna lortzeko bidean lanean jarraitzeko.
Eta erakunde ez gabiltzala ekonomia arloan, 50 langile eta gehiago dituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zenbait sektore ekonomikotako 1000 enpresa pribatu baino gehiago analizatu ditu ikerketa batek. Ikerketa horren emaitzen arabera, administrazio kontseiluetan emakumeen presentzia 19% mugatzen da, eta 24% bakarrik betetzen dituzte zuzendaritza postuak udane arbeo. Bizkaiko enpresari eta zuzendarien elkarteak espritaldearen laguntzarekin egindako azterlan baten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako enpresa pribatuetako administrazio kontseiluetan emakumeen presentzia 19% mugatzen da, eta zuzendaritza postuen 24% baino ez dute betetzen. Txostenak 50 langile edo gehiago dituzten eta hainbat sektore ekonomikotako 1000 enpresa pribatu baino gehiago aztertu ditu, eta zuzendaritza karguetan eta administrazio kontseiluetan emakumeak oraindik 1% txikia direla erakusten du. Izan ere zehazki profil hori duten enpresetako administrazio kontseiluetan esertzen diren 5tik bat besterik ez da emakumea, 19%. Baina Isabel Iturbe Bizkaiko enpresari eta zuzendarien elkarteko presidenteak adierazi du harrigarriena dela ia 44% ez duela emakumerik zuzendaritzan. Industria da emakume zuzendari eta administrazio kontseiluetan emakume gutxien dituen sektorea, 15,2 izanik. Eta zergatik ari da hainbeste kostatzen leku honetara iristea? Ikusi dugu, entzun dugu zer aipatu dizkiguten. Non hasten dira nolabait frenoiek? Hezkuntzan hasiera-hasieratikan, kulturalki, gizartean, gure familietan badaukagu zer egina. Sektoreka kontseiluetan emakumeen presentzia 31%koa da hezkuntzan, 22%ko merkataritza eta enpresa zerbitzuen sektorean, 19%koa eraikuntzan, 17%koa garraioetan eta 15%ko industrian. Aholku horien lehendakaritzari dagokionez emakumeen batez bestekoa 13% jaisten da. Isabel Iturbek nabarmendu du enpresa zenbat eta handiagoa izan orduen eta aniztasun handiagoa dagoela kontseiluan, baina lehendakaritzak behera egiten duela. Errealitateak erakusten du oraindik ere emakumeek oztopoak dituztela beren karrera profesionaletan aurrera egiteko eta goi zuzendaritzako edo erabakiko postuak lortzeko. Emakume langileon nazioarteko egunaren bezperan halaber, Osakidetzak emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo plana aurkeztu zuen. Rosa Perez, Osakidetzako zuzendari nagusiaren hitzetan, planak Osakidetzan emakume eta gizonen berdintasunaren eremuan eredu erreferente izateko helburua betetzen lagunduko du. Este plan es el resultado de un trabajo llevado a cabo en el seno de la Comisión de Igualdad, integrada por una representación de Osakidetza y por los sindicatos representados en la mesa sectorial. Es, por lo tanto, fruto del trabajo en equipo y la materialización del compromiso y esfuerzo de muchas personas para contribuir a la meta de que Osakidetza sea un ejemplo, una figura referente en el ámbito de la igualdad de mujeres y hombres. Erakundekin jarraiki Nafarroako legebiltzarrak ere bat egin du martxoaren 8ko aldarriekin. Adierazpen instituzional baten bidez eta eudolek gogora ekarri ditu emakumei historikoki usurpatu zaizkien eskubideak lortzeko egindako borrokan hitzak. Euskal Elkargoak berriz komunikazio kanpaina bat abiarazi du errespetuak izenekoa. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde lanean ari den herri arteko batzordean, Elkargoko garapen kontseiluko, elkarteetako eta sindikatuetako ordezkariak bildu dira lurraldeko herri askotan ekimena gauzatzeko. Eta goizean zehar sindikatuek zaintza sistema jomugan jarri dute. Elak eta alabek mobilizazioak egin dituzte Hego Euskal Herriko hainbat txokotan. Zaintzaren negozioarekin amaitzeko eta sistema publiko komunitario baterako urratsak emateko eskatu die labek, EAJ eta PSN alderdiei. Elak bere aldetik zaintzaileen prekarietatea gogor salatu du. Lan baldintzak duindu eta kalitatezko zerbitzua eskaini behar dela adierazi du gainera. Ipar Euskal Herrian berriz, arratsaldean egin dituzte mobilizazioak. Pausoko plazan elkarretaratzea egin du Bageran Uson elkarteak. M18 asanblada feminista bidazoa ekimenaren baitan. Eta elkarteak LAB
CNT eta SUB sindikatuen eta Les Baskos elkartearen sostengua jaso du. Itaia emakumeen antolakunde sozialistak berriz, egiturazko miseriaren eta violentziaren aurrean sozialismoa eraikitzeko deia egin du. Eta Itaia emakumeen antolakunde sozialistako kidea den Maria Fuentes izan dugu eguerdiko gurean gaur saioan. Fuentesek nabarmendu duenez, gaurkoan, subjektu bere emakume langilea dela azpimarratu nahi du erakundeak. Guk batez ere ulertzen duguna da, martxoaren 8ko eguna bera langileen mugimenduak langileen borrokaren baitan sortutako egun bat izan zela, eta horrela ulertzen dugula orain guk ere egun hau, ezta? Orduan, borrokarako subjektua beraz, identitate individualetan ulertzea baino, hau da, garena edo sentitzen garen hori baino, egin nahi dugun aldaketarekin lotzen dugu borroka bera, ezta? Orduan gainera, oso nabarmenki ikusten ari garena da, egun instituzioek, ez dakit bai burgesiaren erreminta, zein oligarkiaren erreminta izanik, ez dutela benetan berdintasun erreal bat sustatzeko inongo interesik. Eta horren adibide osarriak dauzkagu, bai alderdi politiko instituzionalek planteatzen dituzten politiken bitartez, eta baita politika feministen bitartez, ezta. Orduan, sujetua bera, ez dakit, emakume langilea dela azpimarratu nahi dugu egun honetan. Horrez gain, Euskal Herriko neska gazteek zaintza jarri dute erdigunean, eta sare sozialetan gogora ekarri dute zaintzarik gabe bizitzarik ez dagoela. Eta bestetik Euskal Herriko unibertsitatetako kampusetako talde feministek mobilizazioak egin dituzte goizean, eta ikastetxe zein institutuetan ikama ikasle antolakundeak ere hainbat mobilizazio egin ditu. Bada ikasleek ozen aldarrikatu dute martxoaren 8 egunero dela. Izan ere nabarmendu dutenez, beharrezkoa da egunero indarkeri matxistaren, justizia patriarkalaren, LGTBI fobiaren eta fasismoaren aurka borrokatzea. Neska ikasleontzat ikasgelak zein kaleak espazio seguru bat izan gabe jarraitzen dute. 11 dira zeharkatzen gaituzten zapalkuntza. Ikastetxetan jasotzen dugun heziketa sexuala ezarritako estereotipoak erreproduzitzera bideratuta dago, gure gorputzen gaineko askatasuna mugatuz. Gizarteak ezarritako rol zein estereotipoek, hau da, arduratsua, isila, argala, titiduna, ondorio psikologikoak eragiten dizkiguten neska ikasleoi. Hezkuntzak zaintzaile papera ezartzen digu, gure burua zein ingurukoena zaintzaren ardura gure gain jarriz. Ezin dugu ukatu ikastetxetako garbitzaileak, jantokiko arduradunak, orientatzaileak neskak izan ohi direla. Beste behin, zaintzaren ardura emakumeongan. Egungo hezkuntza sistema cis-heteropatriarkala berproduzitzeko tresna hutsa da, eta gaur egun garatzen ari diren hezkuntza legeak horretan berresten dira. Bestalde, gehitu eta mugen gainetik elkarteek ikerketa bat egin dute. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 10 emakume transen bizitzetan oinarrituta. Ondorioztatu dute oraindik baztertuak direla, batez ere lan munduan. Adin eta herri ezberdinetako 10 andre transexualen testigantzak bildu dituzte, eta lan munduan eta beren egunerokotasunean cis andreekin alderatuz, ezberdintasunak eta ezintasunak dituztela jaso dute dokumentuan. Ikerketak ondorioztatu duenez, belaunaldi aldaketa bat egonda 2000 urteko lehen hamarkadan. Trans emakume gisa identifikatzen ziren pertsonak babesten eta ulertzen hasi baitziren familietan, eta transen gurasoen elkarteak sortzen hasi baitziren, haien eskubideak defendatzeko helburuarekin. Bestalde, 11 telebistak ere berdintasunaren aldeko apustua egin du urte osoan zehar, emakumeen talentua lehen lerroan ekarriz. Amaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute.
eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Bestetik, paradosikoki goiz honetan abiatu da Kote Cabezudo argazkiaren aurkako auzibide nagusiko epaiketa Donostian. Kasuak izan duen oihartzu mediatikoa eta haren inguruko isiltasuna. Biak aipatu beharrekoak dira auzibide horretan. Printzipioz 5 asteko iraupena izango du prozesuak eta 17 andreek jarritako salaketak aztertuko dituzte. 32 delitu egosten dizkiote guztira. Gaur indarkeri matxistaren aurkako aldarriak ozen entzun dira kaleetan eta gaiari heltzeko gurean Maria Gorosarre izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Entzun dezagun. Kote Cabezudoren auzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, ezta? Zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zein izango da. Zergaitik, Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da, lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau, Kote Cabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriarik. Horregaitik iruditzen zait indarkeria matxisten aurkako aldarrian gaur egun proposadala eta danok batzen gaituen gaia dela. Gai salatuta 10 egunen bueltan guztiz salatu da Ukrainarren bizitza. Inork espero ez zuen inbazioa gauzatu baitzuen Errusiak. Ordutik 3 bilera egin dituzte bi herrialdetako ordezkariek. Korridore humanitarioak zabaltzeko saiakerak ez dira errezak izaten ari, eta bien bitartean milaka lagun ihesaldian dira. Ane Irazabal kazetaria Kievetik bueltatu berri da, eta Ukrainako gatazkaren bilakeraren berri eman du. Eta bueltan solasaldiari atea irekiko diogu. Gaurkoan Izar Castillo eta Nekane Gartzia gurekin izango dira. Egun gutxian izugarri aldatu da egoera, ze hasiera batean ez ustean harrapatu zituen inbasioak guztiak. Inor gutxik espero zuen gerra herrialde osora zabalduko zenik, herrialde oso hartuko zuenik. Eta orduan gu Kieven egon ginen, eta Kieven ikusi genuena izan zen hasierako ezustea, beldurra, jendea toki seguruetara edo seguruak ziruditen tokietara ihes egiten, aterpeetara. Kontuan izan behar dugu Kieven Bigarren Mundu Gerratik gutxi gora bera edo gerra hotze garaian eraiki ziren 4.500 aterpe daudela guztira, eta eraikinen azpialdean garajeetan eta horrelako tokietan asko erabiltzen dira garajeak eta bunkerrak aterpe gisa. Ikusi duguna da alde batetik hori, beldur hori, inoiz ez ikusitako ihesaldia, hau da jende asko eta batez ere kotxe pribatua daukaten herritarrak haien kotxearekin, ibilgailuarekin ihes egiten saiatzen, eta beste asko armak hartzen, hau da herritar arruntak duela 2 aster arte ez zeukatenak inolako ez dakit esperientzia militarrik armak hartzen eta herriala defendatzen. Orduan, inbasionek ere horrelako erreakzio sutsu bat ere eragindu herritar askorengan, agian Errusiarrek espero ez zutena. Eta denbora pasatzen den heinean, gero eta beldurra handiagoa gatazka honek luze jo dezakeela, luze uste zena baino luzeago, eta horrek ekarriko duen krisi humanitario eta politikoa luzera begira. Oroar, ihes egin duten herritar gehienak dira ibilgailu pribatua daukatenak, ibilgailu propioa daukatenak, kotxea daukatenak. Besteak harrapatuta geratu dira, hein handi batean, horrelako toki itxi batean ezin dutelako alde egin. Eta kotxe propioa daukaten gehienak horrelako konboi humanitarioetara edo ebakuazioetara
batzen dira. Gertatzen dena da, bombardaketen ondorioz jende asko ibilgailu gabe geratu dela suntsitu egin dituztelako, ez? Eta egunak pasatzen diren heinean, Errusiarrak hiri nagusiak inguratzen ari dira, eta orduan hiri horien barruan daudenentzat gero eta zailagoa bilakatzen ari da ihes egitea. Ondoko herrialdeen erreakzioa oso ona izan da oro har, hasiera batean ateak irekita erantzun diete Ukrainako errefuxiatuei, beste herrialde askotako errefuxiatuekin gertatu ez den bezala azken urteetan. Izan ere gogoratu behar dugu Europa ekialdeko herrialdeak izan direla 2015an eta 2016an ekialde hurbileko errefuxiatuei ateak itxi zizkieten lehenak. Kasu honetan oso ondo erantzun dute, Polonia izan da gehien jaso dituena, Eslovakia, Errumania, Hungria eta Moldavia. Moldavia adibidez da per capita, hau da pertsonako Ukrainako iheslari edo asilo eskatzaile gehien jaso dituena. Eta dagoeneko gobernua eta agintariak esaten ari dira ezin dutela gehiago. Hau da laguntza behar dutela hasierako egunetako erantzun bat, larrialdiko erantzun bat emateko gai direlako, baina gero ezin dutelako horri aurre egin, ez? Zer gertatzen da, gero eta ukrainiar gehiago konturatzen ari direla, krisi honek luze jo dezakeela. Eta ez dute, ez Ukrainian, ez Moldavian, ez Eslovakian, ez Rumanian geratu nahi. Eta orduan asko eta asko ona Berlinera iristen ari dira, Alemaniara iristen ari dira. Uste dutelako Alemanian aukera bat izan dezaketela, bizitzari berriz ere ekiteko, lan bat aurkitzeko, azkenean esan bezala, krisiak gehiegi edo luzegi jotzen badu, alternatiba bat izan dezaten, ez? Orduan, ikusten ari gara lehenengo, hau da, muga egiten zuten herrialdeak izan zirela, hasieran erantzun bat eman zutenak, eta gero poliki fluxu hori mugitzen ari dela beste herrialde batzuetara, baina zalantzarik gabe, 1,5 milioi pertsonen inguruan hitz egiten ari gara, soilik 10 egunetan, hau bigarren mundu gerratik egon den errefuxiatu fluxurik handiena da hain denbora gutxian. Momentuz 3 negoziazio erronda egin dituzte, hutsean geratu direnak, eta Errusiako ordezkariek esaten dutena da, haiek eskatzen dituzten 3 baldintza bete behar dituela Ukrainak. Alde batetik Krimea onartzea, Donbass eskualdeko 2 errepublika independentziak ere onartzea, eta bestalde batetik Ukrainak neutraltasuna mantentzea. Horiek izan beharko liratekeela Ukrainak bete edo onartu beharko lituzken 3 baldintzak. Kontua da, hau ere pixka bat pertsonala bilakatu dela Putinen eta Zelenskiren artean, eta badirudi Errusiako presidentea ez dela geratuko Ukrainan erregimen aldaketa bat ikusi arte. Hau da, Zelenskik alde egin arte, joan arte, ez dela geratuko. Orduan, litekena da pentsatzea, honek luze jotzea, eta gainera, horixe ez, erregimen aldaketa bat ikusi arte Ukrainian, Errusia ez geratzea, eta Zelenskik argi esan duztuela alde egingo, ez dela joango, eta borrokatzen jarraituko duela, beraz. Dagoeneko hau ika-mika politiko pertsonal bat ere bilakatu da. Kaixo berriro, gurekin ditugu Izar Castillo eta Nekane Gartzia. Gabon? Gabon. Kaixo, Gabon. Martxoak 8 ditu gaur, emakume langilaren nazioarteko eguna. Azken 2 urteetan zailtasunak izan dira emakumearen nazioarteko egunean kalera ateratzeko osasun larrialdia dela eta. Bada gaurkoan pandemiaren ondoren egin diren lehen manifestazio handiak izan dira. Eta duela 4 urteko greba feminista gogoan, gaurkoan ere, zaintza lanak aitortzeko aldarrikapen nagusia eginda. Ikus ditzagun gaurko mobilizazio nagusien irudi batzuk. Gure eskubideen defendatzeko hasi zuten borroka, guk gaur 113 femmes tuées en 2021 sur le territoire français. 25%. Nous avons notre droit à des hébergements dans les centres d'accueil. Emakumeen aldeko aldarriek berriro ere kaleak hartu dituzte.
Bilbon, Gasteizen, Iruñean, Baionan eta Donostian hainbat emakumeek bat egin dute mugimendu feministaren aldarriekin. Nola baloratzen duzue gaurko eguna, nahi baduzu, hasi zeunek? Bai, bueno, bazen ja garaia kalera irtetzea, zebentzan ezin izan dugu pandemiarekin, egon naiz lehen eta jendez gainezka zegoen kaleak, bakarrik ez emakumeak, gizonak bebai, hori bebai aipatzekoa da, gizon feministak daude eta behar ditugu aurrera ateratzeko, eta ondo iruditzen zait. Bueno, esan bezala beharrezkoa esan berriro berreskuratzea kaleak, berriro esatea gure borroka ez dela egun bateko borroka, baizik eta urtean zehar eman behar den zeo zer. Gizarteak hartu behar dau eta aitortu behar dau genero indarkeria eta genero arrakalak eta matxismoa gizarte osoari dagokion zeo zer dala eta ez bakarrik emakumeok konpondu behar dugun zeo zer eta ondo dago egotea lehenengo lerroan emakumean hitzak gainera, gero eta gehiago, gehitzen direla feminismoari eta hartzen dutela feminismo bere bizimodulez esango geunke, eta bebai, aldamenetan gizonak egotea, azken finean bultzatzen, ze aldatzeko sistema guztiok egizan behar gara konstiente, guztiok egin behar aldogula zeo zer. Gaurko egunaren garrantzia azpimarratu duzue eta gaur gurean izan dugu gainera Esti Linares, Deustuko Unibertsitateko ikerlaria. Linaresek egungo emakumeen egoeraren analizia egin du, entzun dezagun eta gero baloratuko dugu. Beti bezala, martxoak 8 da egun bat, non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen zegoen emakumegan eta berriro gogoratu egin dutenak, eta azken finean hemen gaudenok eta daukagun posizioa eta daukagun eguneroko eta gaurko egoera da lehenetik egon diren emakumeak pixka bat gogoratuz eta erdigunean jarriz, baita ere da beste egun bat alde batetik hori gogoratzeko eta beste aldetik errebindikaziorako, orduan erdingunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunak oraindik ere, ez da sortatuta, asko hitz egin dugu, gauza asko egin direk eta egia da, baina beste aldetik gaude bizitzen kultura simulakro batean, non badirudi gauzak aldatzen direla, baina putzuan eta hor sakonean daude zen oraindik ere hainbat erronkak oraindik ez ditugu aldatu, alde batetik zaintza aipatu egin dozu, hor zaintza, oraindik ez da hainbeste gauza dago, zaintza hitzea egitearren, nola zaindu alde batetik gure buruak, gure limiteak, gure erdigunean ipintzen, zaindu adibidez, beste erlazioengatik, erlazio violentoengatik, baita ere nola zaindu beste pertsonengan, beste pertsonei, nola zaindu sistema, nola zaindu estatua, nola zaindu, daukagu oraindik ere erronka asko eta beste aldetik elkargurutze ikuspuntu hori nola txertatu zen, eta lehen aipatu egin dodan moduan egia da gogorazten ditugun, hainbat emakume, baina normalean gogorazten ditugun emakumeak izaten dira, oikoak direna, emakume mendebaldekoak, txuriak eta hortatik elkargurutze hori ipintzea eta nola suertatu martxoak 8ko horrelako egun batean hainbat, anistasuna eta anistasun hori baita ere erdigunean ipintzea eta akordioak ailegatzera, nik uste dut baita ere dekogula erronka oso zail bat, nola emakume desberdinak, eta azkaur ez egiten dugu emakumearen eguna, eta emakumeak anitza gara, emakume desberdina gara, eta hortatik egun hau, emakume desberdin eta anistasun horiek nola ipini erdigunean eta hori diskriminazio desberdinak direlatan nola suertatu eta nola akordioetara heldu eta nola emakume desberdin horiek eta nitz horiek ikusteraztu. Hor dago uste dut aurranka oraindik ere garrantzitsu bat. Esti Linaresen ikerlariaren analizia entzunda, zuek zer uste duzu, nahi baduzu hartu zu kitzaiz? Arrazo guztia dekola, azken finean feminismoak bebai dauka ontxe bertan erronka nagusia, dala zelan bilatu eta berak esaten duen moduan akordioak batez ere ikusten ari dugula adibidez eta pena handiarekin zelan berton eta debateak egotea ondo dauz, baina azken finean
nik uste dut, jokoa egiten dotzegula patriarkatuari, azten garenean ikuspuntu berdinak izan ezean, bilatzen, banatzen gaituena, elkartzen gaituena baino. Orduan nik uste dut emakumeok dekoula oso erronka nagusia, bai alde batetik, ikusten ari gara abolizionismo eta ez abolizionismoaren inguruan, adibidez ikusten ari gara amatasunaren eta ez amatasunaren inguruan, ikusten ari gara bai prostituzioa bai, baina adibidez amatasun subrogatuaren inguruan, hainbat eta hainbat debate dauzela eta eztabaida eta egin behar direnak, azken finean gube bai emakume moduan garatzeko, bultzatzeko mugimentua, baina nik uste dut bilatu behar ditugula konsentsuak eta akordioak elkartzen gaituzten hainbat gauza aurrera erateko eta saiatzeko gure artean elkartzea, eta topatzea. Ze azkenean gertatzen dena gero atakeak sortzen direla. Eta hori azkenean da enemigo aurkako horri, patriarkatuari, bajartzea un poco alfombra de roja, de recibimiento, baina, bai. Bai, guztiz adoz, azkenean mugimendu trans-inklusiboa izan behar da. Azkenean ezin dugu emakumeak debate solasaldiak egon behar dira, nik uste positiboak edo konstruktiboak ez beti greskan edo borrokan gure artean zebeintzat azkenean hori nahi du, zuk esan duzun bezala patriarkatua, eta nik pentsat uste dut anistasun edo elkartasun gehiago behar dugula gatazka hauekin amaitzeko. Bestetik, zaintza jarri dute erdigunean gaurko mobilizazioetan, Euskal Herriko mugimendu feministak esaterako publikoa, doakoa eta integrala izango den zaintza sistema bat exigitzen du. Euskal Herriko bilgune feministak ere idei horren inguruan ondu du aurtengo kanpaina. Euskal sistema publiko eta komunitarioa nahi baitu. Zaintza sistema publiko komunitarioaren aldarriak nagusi, zuek nola bizi duzu egoera hori? Gure pertsonalki? Bai. Emakume bezala, emakumeak zareten aldetik edo. Alde batetik, feminismo aldarrikapena, zaintza aldarrikapen feminista moduen, hainbat eta hainbat urtetan daukagun mai gainean, ze ikusten eta jarraitzen dugu, ikusten zelan emakumeok zaintzen pisu gehien hartzen dugun, eta gertatzen dena da, sistemak ez du laguntzen inoiz, zaintza horiek garatzeko edo ez duela inolako adibidez laguntzarik edo hainbat tresnarik emoten emakume hori, nahi badozu zaintza horiek zure kabuz eta nahi eta ez izateko gure basuz, ez dutzu emoten inolako bermerik esango geunke. Orduan zer gertatzen da? Pues que individuala dana azken finean kolektiboa bihurtzen da eta askotan emakumeok bilatu behar ditugu eta bilatzen ditugu beste emakumeen babesak eta beste emakumeen laguntzak gure umeak baldin baditugu aurrera eroateko. Zegero beti dauz esaten gizon moduan zaintzen dutela umeak eta oso erantzule onak direla guraso moduan, baina gertatzen dana gero ikusten dugu nola zaintza bere kabuse izan beharrean beste emakume batzuengan jartzen dutela eta hor daude adibidez estadistikak. Ez da feministok asmatzen dugun zeo zer. Euskadin exzedentziak hartzen dute 86%. Orduan, horrek zer esan nahi du, 1/4 gizonek hartzen dutela zaintzeko exzedentziak. Non dago orduan pisua? Ez que ez dago, baina urrun dau oreka bat behintzat egotea. Orduan, zaintza noski baietz, baina ikusten dugu, ze etxean egiten duguna ez da ordaintzen, eta jarraitzen dute pentsatzen eta esaten, behitu ezke, igual, zer esaude 8 ordu egiten etxean? Garbigailua jarri, zuk pertsona bat ordaindu behar badozu, 1.200, 1.300 euro ordaindu beharko zeunke, eta dekozu etxean emakume bat doainik egiten. Sistemari interesaten jako hori ordaintzea,
Baina gero bebai, ordaintzen badau bebai, emakumeak izatea euren eskubideak, euren aldarrikapenak, euren, adibidez, bajak baldin badituzte. Interesatzen jako? Ikusten dugu ezetz, berba, betetze harren zaintza eta, ikusten dugu ezetz. Nik uste dut betiko rolekin gaudela oraindik, apurtu behar direla hau aurrera eramateko, ze bentsatu zuk esan duzun bezala, azkenean nor geratzen da etxean txikitsuekin, beti dira amatxok. Aitatxo beti lanera, ze, klaro, azkenean balantzan jartzen dute diru kopurua, eta, klaro, noski, zoritzarrez emakumeon soldatak ez dira gizonezkoak bezala. Beti moduan, azken finean gertatzen dena da, jarraitzen dugula rol generoak, sistema sexo generoa banatzen, eta horren inguruan jarraitzen dutxaigu gizonei hornitzaileak diruaren hornitzaileak izaten, eskatu egiten dutziegu, baina gertatzen dena da, guri trampa itxela egin oskuela. Gu sartu ginenean lan eremuan, gertatu zana izan zen, gu sartu egiten ginela eta bai kobratzen dugu kanpoan egiten dugun lana, baina gertatzen dena da gizonak ez direla sartu etxeetan. Orduan, ze gertatzen da etxeetan? Zaintza dagoela. Ze gertatzen da zaintza horrekin? Emakumearekiko erantzunkizun horretan ikusten dugu karga mentala dekogula, brutala. Deitzen dana, doble edo triple jaurnaldia zergaitik. Ez da bakarrik zu kanpoan egiten dozuna. Da, etxean egiten dozuna, eta, militatu egiten badozu, ja da, zubitik botatzeko modukoa. Eta, gero, militatu egiten dozu. Eta, emakume gehiengoak eredu baten edo bestean militatu egiten dugu. Zergaitik, bizitza horretan doialako. Gure bizitzak horretan doialako. Eta ez dik esan duen moduan, azken finean, sare horiek, sororitatea dakartzanak, beharrezkoak ditugu. Ze bestela, sistema hau emakumeak soratzeko modukoa da. Gainera nik aipatuko nahi nuke, azkenean familiaren kontzeptua ja ez da lehengoak bezala. Orain familia kontzeptu transbertsala eta irekia da, eta batzutan egiten dituen politika publikoak batzutan pizkat kostatzen zaie familiaren kontzeptua zabaltzea. Bentsat emakumeak amatxoak izan nahi badute, uste dut, ez nago okertuta, ezkontza batekin behar dutela. Bestela ezin dute txikitxo bat adoptatu bai. Eta gero zein herrialdetan hartzen dozun arabera, gero eskonduta ezauzela esatea, eda zure laguna dela. Familiaren inguruan, argiz utzi behar dugu gauza bat. Euskadin egiten diren politikak neoliberalak dira eta doaz beti familia tradizionalaren eta zuriaren alde. Berra egiten dugu bebai, feministasunaren inguruan, ez bakarrik emakume trans, cisgenero eta baizik eta arrazaren inguruan adibidez. Eta beti jarraitzen dugu ikusten, nola gobernutik, ateratzen dabezan hainbeste edozein kartel, ez dakit ikusi dozuen, 100 urte egin ditu, ez gogoratzen orain, PNV-ko, EAJ-ko emakumeak, urten dira kartel batekin, a mí me recuerdan un poco al movimiento nazi la sección femenina. No sé, igual batzuk eman behar dute vuelta erdia, porque bebai, ez gogoratzen kartelan agertzen da lehenengo emakumea, baina bere bilobak urten da esanez, mesedez, kartelatik ataratzeko, ze emakume hau oso txartu amaitu zeuan EAJ-gaz, eta EAra junzan, eta ala ere erabili dute bere. Eta hau da gertatzen dana, gainera gure irudiak erabiltzen dira bosketak, botuak lortzeko. Erabiltzen dira tradizionaltasun hori goraipatzeko. Erabiltzen dira eurak nahi duten emakume eredua lortzeko. Baina beti emakume zuriak, eurocentradas, ematen du Euskal Herria, jarraitzen duela zuria izaten, ez dagoela anistasunik, eta hori igertzen da, euren politiketan,
zaintzak alde batera gelditzen diranak, alde batetik, eta bestetik, kartel zurietan. Ere ikusten dugu alderdi mailan, nik uste ia Euskadiko alderdi guztian liderrak dira gizonak. Emakumeak ze papera daukaten, gaur daukagu papera, baina bihar zer, eta hori aldatu egin behar da. Nik gogoratzen dut eta urtero igertzen da pinguazin deitzen dana, ez? Osea, zelan emakumeen kontrako politikak egiten ditugu, baina heltzen da martxoak 8, heltzen da azaroak 25, eta egun horretan gara aldarrikapen gehienak egiten ditugunok, feministenak garenak, eta daude hor. Eta emakumeok gertatzen dana da bebaiz sistemarekiko alienazioa. Nola ez dugu ikusten normalizatu dalako gure kontrako bortizkeria. Eta bortizkeria ez da bakarrik kolpe bat emotea. Bortizkeria simbolikoa da bidez, non erabiltzen dute alako kartelak aldarrikatzeko emakumearen erreala ez den irudi bat, adibidez. Eta hori emakumeon kontrako bortizkeria da, adibidez. Gaur gertatu zaite azkenean e-mail bat jaso dut enpresa bategaz, esaten sorionak gaur emakumearen eguna denez, ez dakitzen bat deskontu egingo dizut, arroban nio, zer da hau? Bai, da, como Black Friday. Bai, Black Friday. Bai, eta hogeita mar... Pink Friday edo, zakin nola. Nik pilo bat jaso ditut. Eta, hainbat gizonen zorionak bebai, eta nik zoriontzen manaute hor ez da lekua. Beste aldetik... Gainera ez dute ulertzen, eh? Nik gatazka txiki bat izan dut WhatsAppen esaten, kostatuko zaigula zementzat gure hizkuntza izan da, zorionak esatea, baina kontxo, ja ez, gauza hori pizkanaka kendu beharko ditugu gure burutik, eta ez dago ezer ospatzeko, zoritzarrez. Arte bat egin behar dugu, aipatu duzue gaur ez dela zoriontzeko eguna, borroka eguna baizik, eta zenbaezinak dira gaur emakumeen nazioarteko egunaren arira deitutako protestak. Aurten ere, genero arrakalaren bukaera eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna aldarrikatu dute feministek, eta horrez gain zaintza jarri dute erdigunean gaurko mobilizazioetan. Bada, martxoak 8 izpide, kameraren bestaldean ditugu Itziar Lasun, Unikako kidea, eta Itziar Azpeitea, Lanbro elkarteko kidea, Gabon. Gabon. Ia 9:30 dira, Bilboko manifestazioa bukatu berri da. Konta iguzue, nola joan da gaurko eguna? Gu oso pozik gauz, biok oso pozik gauz, ze deialdia izan da, gaurko mobilizazioa izan da arrakastatsua, milaka eta milaka andra hurbildu dira, eta ondino ez da bukatu, uste dut ez dala bukatu ondino ekitaldi, azkenengo ekitaldia, ekitaldi osoa, eta oso pozik gauz, ze jende ugari ikusi dugu, eta zaintza publiko, sistema publiko unibertsal eta kalidadekoa aldarrikatzeko. Antolakuntza feministari dei egin deutzagu, aldaketaren eta borrokaren eragile garelako feministok. Feministok beti izan gara erreferente bat aldaketa sozialerako. Eta oso pozik gauz, segure ustez, gaur ikusi da, aktivismoa berpiztu aldala. Eta bai, zaintzak jarri behar dugu, zaintzak eta bizitza jarri behar dugu erdigunean. Eta manifestaldia egin dugunean, Aldundiaren aurrean, etenaldi bat egin dugu, eta lelo batzuk oiukatu duguz, zaintza sistema publiko bat aldarrikatzeko. Lagun kalera atera dira gaurkoan, zaintza erdigunean jartzea aldarrikatu duzue. Zein da egun emakumeek bizi duten egoera? Bai, konexioa ez da bilos ondo. Kalean gaude, tabernako mai batean, eta igual galdu egin dugu seinala, baina bueno. Lasai entzuten dugu. Aipatu dugu, zaintza erdigunean jartzea aldarrikatu duzuela gaurkoan.
Zein da egun emakumeek bizi duten egoera? Zer esanik ez emakumeok, historikoki inolako aitorpen soziala edo ekonomikorik gabe egiten dugun ordaindu gabeko zaintza lan guztiak. Gure proposamena, gure inbierre jarri dugu zaintza sistema publikoa universal egin behar zela. Bai, Andreok jarritzen dugu zaintza lana masiboki eta ikusezin egiten, eta horrezagatik gobernuari eskatzen deutzagu, gizonezkoei bebai ardura gehiago eskatzen deutzagu, baina gobernuari zaintza sistema publiko bat bere gain hartzeko erantzunkizuna eskatzen deutzagu. Azpikontratazio barik, prekarizazio barik, merkatuaren esku ez dagoen sistema bat. Seguk aztertzen dugu egoera arlo publikoan eta arlo pribatuan. Arlo pribatuan, mendetasun legearekin adibidez, emakumeak jarraitzen dira zaintzaile moduen eta mendetasun legearen prestazio ekonomikoein mantentzen da euren errola. Eta lehen aipatu duzuen lanaldi bikoitza edo hirukoitza mantentzen da. Gero salatu nahi dugu bereziki andra migratuen egoerea. Etxeko lan barruko erregimenean, esplotazio baldintzetan, eta ezin ahaztu pentsionisten egoerea bebai. Gainera, 2 urte dira martxoaren 8ko deialdiak ospatu ezin zirenetik, gaurkoan bai ospatu dira. Gaurkoa borroka eguna da, baina borroka hori egunero zabaldu beharko litzateke, ezta? Bai. Guk jarraituko dugu alde batetik erakundekin aldarrikatzen, gure aldarrikapenak eskatzen, eta gero sozialki guk uste dugu indartu behar dugula antolakuntza feminista. Bilatu behar ditugu eta eskatzen dugu bebai gune propioak, emakumentzako gune propioak, gune feministak. Guk uste dugu, guk berpisten badugu eta bultzatzen badugu borroka feminista, gero sozialki eskatzen bada eskubide bat, gobernuak onartu beharra dago. Jarraitu barkatu. Premiazkoa da aktivismo feministarako elkarguneak berreskuratzea. Egia da 2 urteetan pandemiaren egoeraz oso zaila izan da hau dena eramatea aurrera. Baina ja, hemendik aurrera gauzak ondo badoiez, hori da gure helburua. Eskerrik asko Itziar Lasuen oikako kidea eta Itziar Azpeitia Lanbroa elkarteko kidea gurekin izateagatik. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Gora zaintza sistema publikoa, borrokatu! Hurrengora arte, eskerrik asko. Onikako kidea eta Lanbroa elkarteko kideen elkarrizketa entzun duzue. Konta iguzu, apurtzu bezera, labur biltzen duzu edo zer iritzi duzu entzundakoaren inguruan? Niretzako bi gauza nagusia aipatzeko, bata da zelan zaintza administrazioentzako negozio hutsa bihurtu da. Hori ikusten dugu niri oso ikaragarria gertatu zitzaidan baten, non FCC dala garraio eta metro eta halako gauzak egiten dituen, eraikuntzak eta holan egiten dituen enpresa batek sartuta dagoela zaintzan, zaintza sisteman. Hau da, bilatzen dituela emakumeak
batez ere emakumeak onartzen dituztela, pertsona nagusiak zaintzeko adidez. Hori oso deigarria egin zitzaidan bere momentuan. Orduan, ikusten dugunean zaintza negozio bat bihurtu dela, zelan eskatu aldotzegu benetan erakundei benetan, jesartzea eta onartzea beharrezkoa dela publikoa, doakoa izatea eta eurak ez egotea beti, ontxe bertan ikusi dugu zelan Gipuzkoa mailan, nagusien egoitzen greba zela eta onartu behar dituztela hainbat emakume epaitegietan irabazi dutena, irabazi beharrez zana. Ze irabazi dute, azken finean aldarrikapena atara behar dutelako kalera. Eta hau, asko zerrezagoa izango litzateke, benetan, emakume horien aurrean jesartzen diren pertsonak, normalean gizonak direna, negoziatzen dituztenak alako gauzak, argi izango balute, zaintza beharrezkoa dela eta transversala izan behar dela. Zergaitik, ze bizitzaren hainbat esferetan eta aferetan zaintza behar da. Eta ez dute ulertzen, zergaitik beti egondalako emakume bat euren zaintza egiten. Bai eurena, bai euren umeena, horregatik heltzen diren mailetara. Zergaitik, ni emakume moduan gelditu behar banaz soldatak txikerragoak direlako, umeak ditudalako. Zu gelditu alzan emakume moduan, noski baiet zuk aukeratuta etxean. Baina gertatzen dena da, ni gora egin nahi badut, gertatzen dena niri oztopo bat egiten zaidala ama izatea. Eta hau pertsonalki berra egiten dut. Azken finean, beti egon behar zara bilatzen, zure eumen konziliazioarekin bat datozen ordutegiak adidez. Eta gero, martxoak 8 oso mingarria da. Gaur lagun batek esan du eta egia da. Gizon askok urtean zehar zapaldu egiten gaituztenak, mindu egiten gaituztenak, psikologikoki maltratatu egiten gaituztenak, gaur hartu dabe euren estatuak eta jarri dabe Dia Internacional de la Mujer. Eta ikusten dozu eta dinozu, vamos a ver, ez ara zure umeetaz kargo egiten. Ez dozu dirurik pasatzen zure bikote hoiari. Umea dekozunean edo dekozuzanean pasatzen dotzezue zaintza beste emakume bati. Gero datortzu zuk esan dozu moduan sorionak esaten? Behitu hartu zure sorionak eta sartu izu sartzen jatzuen adibidez. Eta gero bebai beste gauza bat da emakumeen etxea. Zelan da posible Bilbon hainbat urtetan adibidez Galtzagorri elkarteak dagoela aldarrikatzen emakumeen etxe bat, orain 2022 hasiko dela prozesu bat egiten izateko eta Euskal Herrian, Euskal Herrian ez, baina Erkidegoan eta Nafarro mailan, Bilbo, hiria izatea, hiriburua izatea eta emakumeon etxea ez egotea. Ez da, ulertezina da. Ze behar dugu eurak esan dabe moduan, lekuak elkartzeko, elkarrekin ezagutzeko, elkarrekin borrokatzeko, elkarrekin garatzeko, hasteko. Eta administrazioek ez dozku emoten, ez dute nahi gu aldarrikapenik egitea. Porque elkartzen garenean, poteretsua gara. Bagara individualki, baina beldurra ematen dutxegu. Eta hori da misoginia. Ez dute nahi gu hor egotea eta lehenengo lerroan egotea. Eta ikusten da, telebistan, zer gertatzen da? Basoaz edo badoaz kongresu bat. Adibidez, amatasunaren inguruan, titiaren inguruan, amaren elikaduraren inguruan, eta badoaz, senyoro guztiak berbaiten. Aiba, ez nekian nik zuek prolaktina eukiesenik eta posible eukiela esnea jariotzea. Eta hori jarraitzen da, 2022an. Eta gero, klaro, uko egiten da. Hainbat eta hainbat gaiza, baina horiek biak hori, negozioa eta emakume etxearen beharrezkotasun hori, lortuta egon beharko zan, ja. Bai, gauza asko daude aldatzeko, eta nik behintzat, bagian betik gora aldaketa izan behar leike, eta ni behintzat zaintza modeloa
uste dut kontzeptua edo modelua aldatu beharko dela. Ze behintzat egoitza batera joaten baldin bazara, hospital moduan daude. Eta ezin da onartu. Azkenean, egoitzak ez dira gaur egoteko eta bihar tanatorioetan egoteko. Ez. Pentsat, azpitik ez baldin ez bada gauzak aldatzen, ezin da aldaketa sakon bat egin, ez da, azkenean, ikusten du egoitza batean nola tratatzen duten, gure aitit eta mamei, eta hori ezin da onartu, ez dira ospitalak, haiek behar dute, bizitza, bere fisioterapeutak, bere erritmoa, bere festak, dana, hori ez da, hor ezer leku batean geratzeko, eta hala, bihar hilko zarela, lasai egon, isilik, eta zure familia ordainduko dudana, eta kitxo, ez, hori ez da. Zuk aipatzen duzu, nik uste dut jarraitzen dela modelo paternalista bat izaten. Alde batetik, beti, emakumeen laneratzea ematen danean, eta hori ikusten dugu bebai enplegu sisteman, lanbidera doiazenean, eta batez be emakume horiek atzerritarrak edo arrazializatuak direnean, beti zuzentzen jake, egoitzen lanetan, bai alde batetik edo garbiketa edo pertsonen nagusien zaintzein. Ikusten dugu zelan, aintzinean emakume, esango geunke estatuko emakumeek egiten zuten lan zaintza, pasatu dela atzerritarrei, lehenengo izan ziren batez ere Filipinako emakumeak eta gero, bolean dira izaten Latinoamerikoakoak, Europako iparraldeko emakumeak eta bar, orain bebai emakume baltzak, afrikandarrak, baina gertatzen dena da, azken finean, prekarizazio hori, eta honekin bat dator, zelan estrangeria legea bertan bera gelditu beharko zan. Zergaitik, ikusi dugu pandemian zer gertatu dan. Nik ezin badot, eta arrakala brutala izan da, nik ezin badot lortu edo ez baditut nire paperik, ezin ditut legalki nire lanak egin. Ez badut kontraturik zer gertatzen da nire zaintzen doan pertsona hile egiten bada, ikusi dugu moduan, gelditzen direla lanbarik. Lanbarik, inolako langabezi eskubiderik gabe, baja barik, berak esan duen moduan, azken finean, esplotazio bizitzak bizitzen ari dira. Ez dana normala da, barrutiko enplegu horiek izatea astelenetik zapatu gaber arte eta bakarrik izatea daukatenak domeketan libre, eta hau adibidez elkarteetan ikusten dugu zer lan gertatzen dan, zu burutu nahi badozu hainbat eta hainbat talde edo emakumeen formakuntzak eta bar, bota behar dituzula adibidez asteburuetan. Ze gehiengoak daude lanean, pilo bat ordu, salario misero baten gaitik, azken finean, gaur egun, 1.000 euro direlako SMI 1.000 euro dalako, baina gero inolako babes barik. Gero esaten dute, hor ja bai sartzen da, klasismoa, arrasakeria, familiako bat da, barkatu. Zu familiako bat tratatuko zendun Gabonetan adibidez pertsona hori mailan ez jesartzea eta jarraitzea adibidez zu zerbitzari moduan atendi duten. Ez esan guzurrik. Gertatzen dela da, azken finean askok badakite emakume horien egoerak eta zergaitik emakume horiek hartu behar dute horrelako lanak. Orduan, da, eta berriro goaz, zaintza doako izango balitz, enplegu hori babestuta egon balitz edo bermatuta egon balitz administrazioen aldetik, gauzak ezberdinak izango lirateke. Eta txupoktero edo vampiro hauek erabiltzen dutela emakume hauek, beste pertsonak zaintzeko, desagertu arazi leukez, ze azken finean ezin izango zuten eskubideen gabeko lanik aurrera eroatea.
Eta gaurkoan ere munduan zehar IES-ean dabiltzan emakumeak gogora ekarri behar ditugu. Hainbat dira munduan zehar dauden gatazkak, batzuk armatuak, beste batzuk sozioekonomikoak, baina euren herrialdetik IES egitera behartuta ikusten duten milaka eta milaka emakume daude. Ezan gabe doa euren errealitatea guztiz zeharkatzen duela indarkeri matxistak. Zehar, errefusiatuekin erakundeko kidea, Naiera Gutierrez, izan da gurean, entzun dezagun. Pentsatu behar dugu, ane Irazabaleko intze bertan esaten ari zuen bezala, ez zutela espero gerra hau, ez? Orduan oso nekatuta datoz, oso apurtuta bebai, atzeden hartu behar dute, egun hauetan oso arduratuta daude baita ere, denok bezala ez dakitelako, ez dakigulako zer gertatuko den, zenbat lusatuko den egoera hau bebai, nik uste dutala beste kontu bat ez, daukatena hor bueltaka buruan eta ea epe luserako ote den egoera hau, beste krisi humanitario batzuek tamalez hala esan digute ez, hau ez dela egun batetik besterako kontu bat, horri bueltaka moten baita ere arduratuta bertan geratu diren beste zenidengatik, hoiz izango litzateke pizkatxo bat egoera. Eta beraien egoera administratiboa zein den bebai pizkat kudeatzen, galdetzen, horren inguruan informazioa jasotzen. Entzundakoaren ondoren zer iritzi duzu, Karen? Historian zehar ikusi izan dugu, ez? Azkenean gatazka bat egoten denean, emakumeak merkantzia bezala tratatzen digute, eta, klaro, azkenean gatazketan nor geratzen dira, momentu honetan Ukrainian gizonak, nor joaten dira emakumeak bere etxikitzuekin, eta zoritzarrez badakigu zer gertatzen den emakumeekin, violazioak gertatzen dira, refusiatu kanpoetan, eta, klaro, nik uste dute hau sakonago ez dakit begiratu beharko dela, ezin da onartu betiko lez emakumeak merkantzia izatea eta gurekin politika egitea, eta, zoritzarrez hau ez da gaur biharko amaitu eta emakumearen papera gatazkan oso larria da. Gaur goizean formakuntza batzuk egon naz egiten, eta zuke esandakoren harira, Ukrainiako gobernuak eskatu duela gizonak bakarrik erlitzea eta emakumeak kanporatzea umeekaz, eta ez dute ulertzen hori matxismoa dela, eta dinozte, zelan izan alda matxismo? Non daude feministak esateko, feministak ukrainiarrak joango direla borrokan? A ber, osea, dago nahasketa bat, zer dan matxismo, zer dan sexismo, zer dan, baina ez dute ikusten nola zaintza berriro leporaten jakon emakumeari. Rola, eta orduan da, gizonek zertarako prest gudarako, emakumeak ala joan zaitezie, eta hartu, klaro, eta pentsatzen dute gainera, biziko duten transitoa, izango dela, ematen du arroza bidetxo bat, baina etorri beste lekura baten non ez dozu ezagutzen hizkuntza, non ez dozu inor behar bada ezagutzen, eta bar. Baina horrekin batera, eta ez bakarrik arma moduan erabiltzen gaituztela. Arma edo merkantilizazioa dagoela gure gorputzeekin, bortizkeria, hainbat diskriminazioak. Guda honek, Ukrainiari begira, begibiztan usten ari dau, Europa mailan ze arrasakerin maila dagoen. Nik galdetzen dut, eta galdetzen diete administrazioei, zergaitik adibidez, emakume horiek Mediterraneotik datozenean, beltzak izan da eta begibiltzak izan da, eurak esaten daben moduan eta esan daben moduan pilo batek telebistan, claro, es que son como nosotros, zuriak. Eta begi urdinak eta ule horia. Dinot, igual Afrikako emakumeak hasi beharko dira tintatzen. Eta esaten, kaixo, Ukrainiakoak gara. Porque hauek, berdin dio hil egiten badira Mediterraneoan.
Berdin jake adibidez Turkiatik baldin badatoz bi umeekaz eskuetan eta eske hauek dira arabiarrak dira edo hijab eta orduan terroristak dira. Eta gertatzen da guztiekaz egia da, baina gertatzen dana da emakumeak gainera pairatzen dutela bortizkeri gehiago. Ze askotan, eta hau oso ondo azaltzen du adibidez Elena Malenok beti berba egiten duenean, zelan emakume askok lotuta daukate Mediterraneoa pasatzea violazioarekin. Zergaitik, askok bere gorputza ematen dute behartuta ordaintzeko pasajea. Gizonek bebai ematen dute bere gorputza pasaje hori ordaintzeko. Orduan gaur adibidez esaten ostien emakumeak bortzatu egiten dugu gizonak. Mesedez, ni prest ezagutzeko gizon hauek, porque eske beharrezkoa ditut bere historiak, esateko ni eta hainbat emakume eta estadistika erratuta dauzela adibidez. Edo bebai emakumeak maltrata hauetu egiten dugula eta bebai hiltzen ditugula gizonak. Esaten dutenean, dik esaten diet, zenbat? Hello, zenbat? Zero. Bueno, pasaren urtean eta bakarrik legea ze aldatu da, badakizuen ez moduen, urtarriak batean, bakarrik ofizialki izan genituen 50 emakume baino gehiago erailda. Porque erailtzen gaituzte. Ez gara hiltzen, erailtzen gaituzte eta erailtzen gaituztenak gizonak dira. Eta hau ez bagilatzue gustatzen gizonoi, pues os lo revisáis. Porque ordua da. Eta es que nos ofendemos. Es que tenéis luego la piel muy fina. Esaten dotzien moduen adibidez pertsona beltzei, es que os ofendéis por todo, zuek bai gizonak. Daros una vuelta. Bai, guztiz adoz, eta zulen aipatu duzu immigrazio legea, eta Ukrainiaren arira esatea, Ukrainiarrak esan du gobernuak etorri aldirela eta emango dietela paperak, lan egiteko, eta zer gertatuko da adibidez Sahara dauden jendeekin? Historia arira begiratzen badugu, Espainiarrak ziren. Eta gaur egun zer? Azkenean, izugarrizko hipokresia ikusten ari gara Ukrainiako gatazkarekin, eta zuk esan duzun bezala, hauek zuriak eta bebai esan behar da kristianoak direla, onak dira. Eta besteok Melillan ikusi izan dugu aste honetan izugarrizko gertaerak, ez? Poliziak nola tratatu egiten du Saharatik edo Pateratik edo etortzen diren jendea. Azkenean jendea da. Nik ez dut ulertzen nola zer izan behar da edo zer daukaten bere gorputzan edo bere buruan hori egiteko. Bueno, hori arrasakeria. Bai, arrasakeria. Sistema estruktural, jendeak askotan ez du lertzen matxismoa eta arrasakeria datozela bat. Eta da sistema bat, baina ez hori bakarrik. Homofobia, kapazitismoa, aporafobia, hainbat eta hainbat diskriminazio eta jarraitzen dugu ikusten, ikusi alditu negoziazio maila. Guztiak zuriak, goi-mailako gizonak, goi-mailako ekonomia batekin, behar bada, bai? Orduan, beti esaten dozkue gauzak aldatzen direla, baina nik jarraitzen dut ikusten, eta gainera aldarrikapen bat da, gaur adibidez lagun batek jarri dau, 6 emakume egozala mai batean, mai inguru batean, eta arraroa da. Eta ondino jarraitzen da, berria izaten zergaitik. Emakumeo garela tanta bat. Osea, itxaso baten tanta bat. Baina gertatzen dena da, hor gauzela. Osea, munduaren erdia gara. Baina jarraitzen dugu ezabatuta. Jarraitzen dugu invisibilizatuta. Jarraitzen dugu edo jarraitzen... Pairatu behar dugu beti soratuta gauzelak esatea, porque, bueno, lo de la osasun mentalarena eta emakumea beti ematen du bat datozela. Beti gara gaude aserre, dana txarra den edozer lotzen gaituz, edo lotzen dute gure pertsonarekin. Eta hau jarraitzen da, 2022an gaude. Eta benetan, da desesperantea ikustea zelan ultraeskuinaren partiduen zera mesua
sartzen ari da nerabezaroetan, zen olako indarrarekin. Oso kezkagarria da. Eta ez dute onartzen, eta ez duten hartzen indarkeri matxista eta bakarrik indarkeri bat dagoela emakumeen kontra bakarrik emakume izatea. Ez duten hartzen. Eta esaten dute ezetz, eta gu, feministok, hau inventatzen dugula. Dio, klaro, ez dekogu beste gauzarik egiteko. Datuak egiteko bakarrik. Bai, da, gero, aipatzeko bebai Ukranian, transsexual pertsonak izugarrizko problema dekote, ze, klaro, beren anan gizonak direla jartzen baldin badu, ezin dute Ukraniatik irten. Eta hori izugarrizko, hori, gatazka da, bebai lesbofobia, transfobia, claro, azkenean Ukrania pentsatzen dugu Europa edo ez dakiz zer dela eta izugarrizko ultrakatolizismoa dago eta hori gustatuko litzaidake hori aipatzea, ze behintzat emakumeak ez da bakarrik emakume tipo bat bakarra, emakumea da movimiento transbertsal bat eta hori batzutan edabideetan azten da komentatzea. Guztiz ados, ze horrekin, Ukrainiaren gobernuaren zentzua edo norabidea aipatzea ematen dagoela edo dela Rusiaren alde jartzea. Ez da hori, baina ikusi behar dugu, adibidez, segertatzen ari diren haurdun dauzen emakumeekin, non daude itxaroten bunkerretan erditzeko ume hoiek okzidentera eroateko. Porque, claro, es que oso kezkatuta gaude umeen gaitik, baina ez emakumeen gaitik. Emakumeak ematen du alforja bat garela eta horre sartzen dozkula umetxo bat izateko, gure, no? Bueno, izango da, baina, claro, gero joan algara debatera. Emakume aberatzak inoiz gestaziorik egiten dabe emakume txiroentzako edo beti da alderantziz. Eta gertatzen dana da, claro, es que zelan zer gertatuko da ume hoiekin, eta emakume horiekin zer gertatuko da. Porque erditzeko egon behar dira guda baten erdian. Babestuta egon arren, daude goerra baten horretian. Eta ematen du, inori ez jakola inporta, ze azken finean dira bakarrik erdituko duten emakumeak. Azken horrekin geldituko gara, eskerrik asko gurekin izateagatik, hauek izan dira martxoak 8 eman dituenak, eta gogoratu nahi duzuen guztiak 11.eus atarian, Gabon eta bihar arte.